Hello, I am Andoni. You, me, zaten da faldu. Have dinner? Andoni, galdetu diozunerako ja ospa egin du. Uztazu, zuta hizkuntzak. Usteko, zarautzera behin etorri eta hemen dauden atzerritar pilarekin? Ja, baina aurrela ibiltzea ere, Andoni. Zu badakizu ingelesez? Bai, eta frantxez pixkat, eta suahili. Hori, sortea. No, munduan ibilitako gizona, nahi, zandaldi. Telefonoa? Nik behintzat ez dut erantzungo, Niri kuriosidadea piztu egin zaite. Ez du erantzun. Ez duzu ikusi pelikula amerikar hori? Azken deia, Colin Farrellena. Ze pelikula? Tipo batek telefono publiko bat erantzun den du horrela, besterik gabe. Eta hortik aurrera, akabo. Frankotiradorea baten mehatxupean pasatzen du pelikula guztia telefonoari pegatuta. Mesedez, Andoni, frankotiradore bat. Asier. Bai esan. Ongietorriak zarautzea. Joseba. Oaingoan, kostako herri bateko pintxo motea ezagutzea egokitu zaizue. Turistaz leporaino jartzen ganez, gure zarautz, bertako pintxopotea sustatzeko irudi batzuk hartu beharko dituzue. Kamara aurrean jarri eta konbentzilu oiukatu dezaten gorra zarautzeko pintxopotea. Alan jende guztia bilatu, hobe. Eta ez zaitezte lo gelditu. Zaitezte lo geratu? Zer ez osan du, loaren inguruan? Andoni! Pinchopote, nan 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 nan, glo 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 glo. Pinchopote, nan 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 nan, glo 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 glo. Bla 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 bla, ja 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 ja. Ra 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 ra. La la. Nagusiari gustatu egiten zaio gu izorratzea, Papertxao zetorren, dardoarekin. Ea, Asier, zuk hasteko herriko ostatu ezagunetako bat bisitatu beharko duzu, txikipolit. Musika plazan dago. Andoni, zuk berriz, Jakoba Peñaren Jakoba taberna. Eta ez ahaztu atzerritarrak grabatzearena. Misio bat gutxienez, eta gainera orain bigarrena. Etzen dituen atzerritarrak ezagutu nahi? Ba hortxe. Geraz egingo ez du bintzat, hainbeste hizkuntza jakinda. Eta nola esaten da ingelesez gora zarautzko pintxopotea? Esplikatzeko behintzat zer egin behar duten? Gora Zarauzko pintxopote. Gora... Up. Up de pintxopoto. Kaixo, Asier zara? Bai. Bueno, nire Asier naiz. Tokailua. Bueno, beraz hau da txikipolit ostatu emblematikoa, ezta? Bueno, ala esan beharko dugu, ikesate maek. Aizu, eta ostatua izateaz gain ere jatetxea ere bada, ezta? Hori da. Bai, hemen ikusten dugunez sekulako barra daukazue, ezta? Zein da hemengo pintxo izarra edo esango dugu? Izarra, saiatze gara beti txipiroia indarra ematen. Txipiroia, eta, bueno. Badaukagu ikusterik nola egiten duzuen? Bai, ni baldin baduzu sukaldea joan eta prestatuko dugu, baina, zuen okasiorako beste pintxo bat txipiroiarekin etorna prestatu dut. Bai, berezia, beraz. Berezia, saiatu gara. Vale. Bueno, bagoazen, non da sukaldea? Bai, pasa. Hortik, erki. Bueno, eta produktu hauek bertakoak dira, ikusten duen eze tomate... Bai, saiatze gara normalean, bai, Zarozko bazarretararekin eta horrela hartu emanetan egoten eta normalean behiek ekoizte hornitzen hori da. Vale. Bueno, baz gaitezen pintxo egiten. Patata, ja egosita dago eta Hori da. egingo dugu, hartuko dugu tenora bat, txikitzeko.
eta txipiroi tinta. Ederki. Molde bat hartuko dugu eta bertan base bat egingo dugu. Bueno. Eta bitartean ja piperradarekin hasten gera. Eta suga pixka indartzu. Aha, zen ez. Bien hau eginda, bueno, Geratuko lirateke horrela. Horrelaxe. Oso ondo. Hori da. Eta jongo gera... Hau ere osatzen, ezta? Oain egingo dugu ja, txipiroia. Txipiroia. Botako dugu baratxuri pixkat. Aha. Base egiteko. Jarri dugu bertan. Eta den txipiroia parajituko dugu pixkat. Txakole pixkat ere, zertuko dugu, pixkat toke bat emateko. Txakolin berezirik behar da edo ez besterik gabe? Zarauztarra izatea. Zarauztarra? Zarauztarra izatea, hori da. Kuriosoa da, dana zarauztarra behar du izan, sukaldere izan ezik. Hori dek. Bueno, sustraiak itzi harre, baina gero... Ja, osea, produktuak zarauztarrak, baina sukaldaria itzi hartarra. Oso. Orduan, hartuko dugu... Horrela ziztatukoet. Txipiroi tinta aparte eginda, txipiroi tinta, eta etxeko tomatea baita ere piper pixkatekin naztuta. Orduan, bi saltza hauek botatzen dizkot. Bueno, hori aurkezpena dizu, presentazio elegantea, eta baina hau, pintxa baino, hau plater kombinatua da, azkenean. Bueno, plater kombinatua, azken finean, hogeian gainean jarriko balde mazen duke, pintxito... Ja, baina hainbeste gauzakin da, nire pintxoarekin kalera. Bueno, guazen hau, dastatzera. Kopa hotza batekin, atako dugu. Hora, bertoko txakoli bat. Bueno, freskoa. Kontxo, hemen gaina behi, gurmendi baserrikoak, nun datozen tomate eta letxugarekin. Ara, egunero bezala. Hau edia... zure hornitzaileak. Hori da, hornitzaileak. Ara. Tomate ederrak. Eskerrik asko, bai. Zuen baserrikoa dira beraz. Bai. Ja, aizue, eta ikusterik baldaukat zuen baserria eta hango, ez dakit tomatei eta letxu horrez gain ere badauka zuen beste zeo zer? Bai, berdura danetik. Garaian garaikua, hori da. Bueno, hauek horrutzi eta gero zuekin joango naiz baserria, lagunduko dizuen baserria. Bale, hau bukatu eta elkartuko gara eta joango gara, Eskerrik asko. Gontxerte. Hemen txe, Jakoba taberna. Arrona. Jakoba, Peña? Bai. Kaixo, Andoni naiz. Opa, Andoni. Jose Mazpeitek hitz egin dizutaz. Urte askotako. Bueno, hemen txe aizu, izenarekin ez zuen nuen burua gehiagi utzi, Bai, hori nintzen peintatzen den basko azkenean esan nuen joder, izango da. Nere izena eta kitxo. Eta hemengo espezialitatea zein da? Eta hemengo espezialitatea, pues, produktu ketuak ibite ditu gehiena. Ketuak ibite dituzu, Bai, bakailaua, izokina, antxoa, bokeroiak... Sukaldia zuek gehiagi ez tezu ere? Ez, sukaldia dan gutxin ikutu. Ikusten dut ere, urdaiazpikoak dituzuela. Bai, urdaiazpikoak ginen asko ite dugu baita ere, bai. Eta urdaiazpikoarekin ere zer egiten zuen momentua moztu? Normalia momentua moztu, bai. Nonik ekarritakoak dira? Kordobakoa dira, bai. Kordobatik ekarritakoak. Bai, bellota 100%, ikustu dituzuek, pinta dakan. Bai. Grasa harrakin. Eta bek esaten dira, hau edia, 3 urte terdiko urdaiazpikoak. Aha. Bai, jo ja sekatzen azteia, así que... Zer horre mozte dituzu horrela xerrak fin? Bai, nebal mazioak dut gizu. Bai. Andoni, esango dakeu, baina, guztezu, ja gastatzen edala dana. Bai, hone etxe, asko ditzen, baina ez deki, hau ondo aprobetsatu daiteke bandik. Bai, aurren aztega iztaran atzekaldiakin. Handaka grasi gehiena eta aragi gehiena. Azpilan horrein beti seku izatea, azpilan dakana. Orduan, ua dana gastatu dugu eta enbuelta eman dugu. Berak erakuste izun moztu berdezun. Zuk egin da, erreza, baina ez dakit. Aiztuak oso zorrotza egon barko du, ez? Naiko zenuke probatu? Botikina eskura izango ez du, ez? Bai, eskura. Bai, zatitxo txikiak egite dituz, ez da? Bai, txikiak inberdia, bai. Txikiak inberdia, bale. Oso, eta oso finak gustatzen zaizkizu zuri, edo... Depende jendiak, baina, normalia finak, bai. Nik probatzen guet, bai. Hombre, eta ni bestia probatu guet. Urdaiazpiko na, Osua, Ketuak ikusi ditugu, Urdaiazpiko ere, zer gehiago akazu hemen? Baita ere zerbait desberdina esatetik ite dugu sushi, ja. Sushi, ja. Bai. Zuek egina. Hemen bertan egina, bai. Eta ikusi dezakegu nola egiten dezu? Hombre, claro, bai. Sukaldera, horra. Bai. Jendeak sushia eskatzeko itura du, zerautzen?
Homez, zarautzen ez da olekurik sushia jateko. Eta hau da, guantxe hasikia geu, pixkat moitzen. Baina ez da olekurik sushia jateko. Orduan, jote dira, Donostira, mendikan kanpoa sushia jatea. Osea, horregatik hasi izate zuek hain zuzen, sushia Bai, zerbait ezberdinatatikan eta eukitzatikan, klaro. Azkenin, ezberdintzatikan pixkat, beste... Bueno, ea gaurtik aurrera, animatzen diren. Bale, izokina, aguakatea, ari da jartzen. Hortik atako ja, 6 bat, 6 zazpi. ¿Quieres intentar hacer la última? Sí, lo quiero intentar. No sé si lo voy a conseguir. Badijoa. Bueno, badijoa. Mate vuelta guztia, mandura, ez? Ai! Bueno, arroza pixak, listo. Estik. Ole! Bueno. ¿Ongi? ¿Bien? ¿Sí? Bueno. Toca del maestro. Bai, Maixuaren ikutu emango dio. Abre. Tane gore moztu puska bat. Bai. Kontos. Lo di xamar. Cuidado, Jakoba, lasai, Vale. Hortik gutxi gore gara, ezta? Oso ondo. Bueno, sushi hor ja prestauta dakeu, eta guain hasiko ea... Hoxe da, nik esan dut, soja, ezta? Hor dakadu soja, hori da. Vale. Honekin hasiko nahi. Aurrera. Begira ze ondo. Nik ez dakiz zergatik daukan jendeak hainbeste arazo, palilloekin. Hori pixka botako egin? Bueno, horrek pikatzen du, ezta? Pixka. Bueno, venga, guzti pixka bat. Jarri hortxe gainean. Hortxe gainean? Bai. Oso guzua. Bai. Honek daukan gauza txar bakarra da nire artea palilloekin. Bueno, oso goxoa, Eskertzen zuel, bai. Muchas gracias, buenísimo esto, Muchas gracias. Mi esker, Jakoba. Zeuri, Zarautzen barrena jarraitu behar dugu eta... Oso ondo. Mi esker, pasako nez beste batean. Mera zuenian. Venga, mi esker. Venga, agur. osi. Hau da, beraz, zuen lantokia. Bai, lantokia, baratza. Bueno, hemen ditugu tomatiak, Hemen tomatiak, bai. Tomatiak nahi zen dituen ikusi, ez? Bai, zer dia Tomatiak. zuen baratza honetako izarrak dira tomateak? Bueno, udaran bai, baina gero bestela, garaian nahi gustatzei behintzat, eta nire ustez honena da, garaian garaikua itia. Eta, bueno, guain udara garaian, bai. Ezu, Eleno ikusi zaituztegu hor txiki politen tomateak eramaten, Bai. Baina beste nun baitera ere eramaten dituzue, edo saltzen dituzue, edo... Gehien bat, merkatuan. Merkatuan. Ama dotea merkatuan. Merkatuan ere. Eta gero bai, gero temporada... Urte guztian, egunero. Urte guztian, egunero. Egunero. Bai. Eta produktu desberdinekin. Eta gero ja udaran daola produkzio handia honen, bai, taberneta eta daola, etortzen zaizkigu eskatzea. Eta eramate dugu. Eta azkarrazten dira tomate hauek edo? Bai, landatu eta pare bat hilebetea, oia, asteia. Bueno, onaino etorri zeanez, lagundu egia zu hemen, lurrei buelta ematen, tomate gehiago aldatzeko. Eskina hontan. Ez, dena. Dana. Bai, dana. Bai, dena. Mendik! Berago. Bueno, eskerrik asko, Bueno, bai. guztiagatik. Oso ondo. Guain zarautza, ezta? Bai, horko bideo hori segi, beraka, eta iritsiko zea zarautza. Bai, horko... Bai, agur. Adio. Jo. Bai. Hortikan bideo hori segi bera. Bale.
Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuri, agur. Andoni! Zenbat denbora! Oian, Peteri, kaixo, ondetazu? Ondo, hementxe. Aizu, goin kalen eta bia nahi eta egiten nahi, ez zinen horrela, Ez, pixka argala honean. Bueno, eta nolatan hemen di? Ba, taberna hartu genuen, eramak utzi zuen, eta bai, mutilakin hartu genuen taberna, eta hementxe. Eta taberna hau daramazu. Baizu, ni Zarautza, tabernak eta hemengo pintxopote giroa ezautzea etorrekin nahi? Ba, sartu, ja. Zenbat denbora daramazu tabernarekin? Ba, hemen lanean, eramak zeukan, tordan lanean 2010-tik. Eta gero 5 urte zen erama, utzi nahi zuen, guri pena baten zeguna guztea. Orduan kooperatiba egin genuen, eta oain lanean gauden ia denak kooperatibako kideak gara. Bueno, eta zu zer, aktore lanarena alde batera utzita edo momentuz bakarrik? Ez, nik beti horrok idet. Nik oain 29 urte dauzka, eta hasi nintzen 18 urtekin, eta beti pixka paralelo. Aktore esagona bezala, kamarera izan naiz, eta izango naiz. Eta tabernaz aparte, jatetxe ere badezu, Bai. Ze motatako tordua izaten duzu hemen? Ba, dakagu, euskal janaria, baina pixka toke berriekin, edo gure txefa japoniarra da. Japoniarra. Eta orduan badazkagu, igual egin beharrean un solomillo con puré de patata, egite dizu solomillo con puré de boniato y ez dakit zer yuzu, eta gauza pixka bereziekin, baina basea euskal janaria. Bueno, gu badakizu biltzen garela hemen pintxoak probatzen eta gastatzen, zuek ere baduzu hemen baten bate edo beste. Ez dakit zein gomendatuko zenidaken edo... Ba, bitu, hemen ja dana jan dituzte, osak sukaldetik ateako izut bat, olagarruana. Olagarruana. Bitu, Andoni, nire senarra. Kontxo, kaixo. Kaixo. Zer mogu zarretzen? Ondo. Ondo, gustora. Ondo, muy bien. Ondo, mi eske. Olagarroa, ara, honek zer du? Ba, bitu da, olagarroa plantxan. Bai. Hirugiarra, ez da? Hirugiarra, baina goxua, Bai. Plantxan inda, bai, frigitua. Eta, hau da, patata purea, plantxan inda pasata pixkat, eta piparrak. Oso goxoa, oian? Baizu, eta ez dakit atrebentzia handia izango den, ja. Bidate, utziko ditut jaten, baina abestiren baten, zatitxoren bateo, etxendeak abestuko. Without a word of warning, blues walk in this morning and circle around my lonely room. Yesterday was time to sing a love song, but today singing a blues. Listo. Oso ondo, oian. Aizu, eta inglesez nola egiten dezun? Ni dauke, esalditxo bat esan behar arazi diet atzerritar batzuei, gora Zarautzko pintxo pote, eta zuri izango nizuke egiteko atzerritarren planta, baina zuri gure nagusiak ezagutzen. Pintxo pare eta listo. Pintxo pare. Gure nagusiak zuri ezagutzen dizuta ezin dut trampa hori zurekin egin. Venga, ba, aurrea. Hombre. Irabazi ez duta. Mi esker. Aizu, eta Josemak ez digu beste nunbaitera bidali behar? Ega beste sistema bat erabiltzen duen, Zer, nik oraindik lepoa minberra daukat. Begira, esageratzen hasten zaenean ez duzu parekorik, Andoni? Zu barkatu, oraindik gorrituta daukat segure, begiratu. Hor, ez daukat gorrituta? A ber. Nik momentu honetan ez dut gauza handirik ikusten. Ba, min egiten. Serio hitz egin behar dugu berarekin, ezin gaitu horrela tratatu. Serio irik egin. Asierrek Lukas Ardotegia. Andonik berriz Arginanoren jatetxea eta Txomin Etxaniz upategia. Ez aztu atzerritarrak. Eta gainera lana bidali zerria lako. Asier, Asier. Apa.
Agarre, kaixo, Andoni. Moz? Ondo. Ondo, erki aizu, leku privilegiatuan daukazue, jatetxea. Bai. Ni hemen jaio naiz eta, ez da egit, egunero esnatzen naiz eta egunero konturatzen naiz, ze privilegio da gai. Hoixe. Bueno, jatetxea, kafetegia, hotela, Laster parke tematiko bihurtu beharko zu dago, zer? Hori gehiago kostakoa. Parke tematiko ez laita bakau telebiztan. Etxea ere ederra, eta hotela ere dago. Hori da, bai. Eta orain, hemen zenbat pertsonek lan egiten dute? Hemen, berrogei hamar bitartean. Oso, no? Bueno, sar gaitezke ikustera? Bai, guazen. Bueno, Martin, hemen txegaude zure domenioan, ezta? Bai. Zure ardura, kafetegia arduratzea da, ezta? Bai, beste lan batzun artean bai, hori da. Hemen ikustezun bezala, barra dotore hontan lan egiten gehu. Oso dotorea, pintxo elegante askorekin. Hori da. Bueno, gu badakizu, Martin, ibiltzen gehala Euskal Herrian barrena pintxoa probatzen eta dastatzen. Hemen ere ikusten dit, pintxo ederra dituzuela. Eta ez dakit baduzuen pintxoren bat pixka berezia dena edo... Bueno, guk bereziak asko, baina guaintxe momentuan aigeaz, Zarauzko udaletxea turismo bulegoa eta zurekin, dala hosteleroen asoziazioakin batera pintxo bat sortzen. Nahi geula izatea pintxo erreferentea Zarauzkoa. Zarauzko taberna danetan pintxo hori otea da gure azkeneko helburua. Guaintxe hor dakau, platera, ja pintxoa... Bai, moldatua daukazue. Bai, iti aukiko nuke, guain, nahi bai, izenik badut? Toldotxo. Delantala ekarrizu, etxeko. Bai? Bai. Pixka zukaldian ez egintzeko. Eleante. Pintxuan bazia da legatza. Urdai azpikua ingo nuke pixka gorritu, ogia tostatu eta gero, tritura hora batian, ogia, erreta urdai azpiko zatik gakin. Ondarra itxura egin. Lehatza, lomo bat normala, azali gabe. Garbila espinarik eta gabe. Holako zatitxoa. Nik gero hau, mosketa hau aitai erakutsi zin, hola, korte batin, eta pixkat irikitzezu. Asko ez dio botako gatza, eta alde batetik, nahi arrainai alde batetik botatzea bakarrik gustatzen zaik gatza. Irinetatik ondo pasa. Lehen esan egun bezala, pixka zaporeak denak dastatu ahal izateko, ez da? Hori da. Legatza, bere aldetik, gatza bestetik, urdai azpiko aretik. Hori da. Bueno, olioa ja bero dago. Bero. Bai. Bagoazen horretan. Legatza prejituko. Eske, legatza erregozatua ze gauza hona, txikitan, Eta limoiatekin. Limoia. Hau ja inda da. Montaketa lanetan. Patata panadera. Patata lehenik. Vale. Zarauzko ondarra, Bai. ogi xetua urdai azpikoekin. Vale. Urrengo pausua legatza. Legatza jartzea. Oan ja, zure lana berde. Nire lana bai, tokatu altzait. Piperrak, Bai. hola, ekixian jarri bezala. Vale. Hau nola ingoet Eskuakin, bai, eskuak garbitu ditugu eta leheno. Arki, Andoni, ondo aiaiz. Bai. Bai. Nik beste era bat jartzen, baina era ontare gustatu zen, nola jarri zuen. Bai, igual aldatu. Nola jarriko zenuke oroan? Guk gehiago egiten gau, hola, igual, raia gehiago egin bezala. Tolduak azkenian raia askata tolduak itxura hori emateko. Eta bukatzeko, adorno bezala, bueno, sabore bezala. Aliolia. Alioli suabia ditzei, Nola egiten dugu alioli hori? Alioli esnia, bueno, esnia o webinakin dakazu itea. Olia, girasol olioa eta baratzuri zati txiki bat. Hau, dastatu beharko dugu, eta busti ere, eta hau arraini izan da, pentsatzet ardo txuri bat, edo txakoli batekik, getaria bertan daukau, eta... Hori da, guk iten geu gure txakolina. Zuek ere? Bai, bi txakolin mota azkau. Bat kabost argina, no? Eta ez diak kapilota, aurten aten geu txakolina, freskua. Ba, bi horitatik bat, probatu beharko dugu, orduan. Mentxe, akat kabost. Bai, karrikoet. Zati bakoitzak zer izan behar du, edo ahal izan ezkeu behintzat, piper pixkat, lehatza pixkat, patata pixkat, eta ondarra ere pixkat, ondarra pixkat, hori da. Zan, mote ondarra gazu lauan. Bai? Hau ba. Bien, bueno. Oso goxua. Oso esona. Berdin. Bueno, Andoni, ja lan pixkatin dugu,
Bai. probatu gehu, guan nahi eta ikaso ingo aldi jau. Ai, no, jo, ez zazula esan. Aita hemen dago? Noski, beti dago hemen. Uzu, bai. Guazen. Zautu berdet. Bueno, hemen txe. Aita. Ah, claro, bai. Aita. Aba, Carlos, urte askotako, Estatu hau, Zarauzko gauzaik argazkien atera izango. Hau Disneylandian Mickey Mouse bezala da. Hilera geoten diaz. Bai, hainbesterako, Bai. Bueno. Bai. Izu, nahi ba, tori, atean nahi ere argazki bat. Berarekin. Iehi, hemen txe, argazki polita. Bai. Aitaki. Bueno, horrela bai. Erki. Iepa! Koño! Hau bai, aita, kontxo! Carlos! Kaixo, urte askotako. Bueno, Carlos, jak hemen zauden argazkia egingo dugu gero, baina aita bati egiten zaion galderin berdiztut. A ver. Zemuz, portatzaia semiak? Atetxean esan. Ni semiak inezin no kejatu. Semiak oso finak eta langileak ateatzen. Langileak, baina... Euskalduren normalean gan bezala. Langileak eta finak. Gu bai. Akaso estudiante honak ez, baina langile honak. Gu ez dare. Eta mutil honak ere bai. Bai. Ni semiak inezin no kejatu. Baina herritan bateo beste, eroiko zaila. Gaztetan, guain momentu honetan hauek danak, hogeita behatzi urtetik gora zeudek, nire seme guztiak eta ez diat, herritan, nire aman nahi bai. Esatezeak egunero, ikusten diatela, eta honen nazea, baina batzutan tontakeri batzuk esaten duzu. Baneama bezala, iba. Bueno, Carlos, haizu, Martine eskatuko jut, bai. Oain gainea, ze gutxik ingoute argazki hau, bi Carlosekin. A ver, ontxe. A ver, ze buskoa? Ona. Hau, markatzeko muku, Bai. Mila esker. Bueno, Eskotako, lazer bat. Hau launei bidaliko jetu entxe. Amaie bai, Amaie bai. Bueno, venga, jo, Andoni. Ondo segi, agur, agur denoi. Arrazoia zuen Andonik, zaztada ederra. Bueno, Lucas. Ai. Kaixo, egunon. Asier naiz, Koldo. Hau da Lucas Ardotegia, beraz? Bai. Oso ondo. Aizu, aipatu idat ere Lucasek dendak ere badituela, ezta? Bai. Zarautzen dakau beste denda bat, Maxi Eroski onduan. Bai. Hegoalde kalian, eta gero Donostin, Antiguon dakau beste bat, handixeagoa. Oie dia delikatesen dendak. Bai. Baina hemen bereziki ardoa saltzen duzu. Hemen ardotegia, bai. Hombre, arduak eta saltze ditugu, baina gutxi. Hemen gehiago da binoteka, gehiago ardotegi bat. Eta ze ardo klase saltzen dituzue? Denetarik? Ardo ezberdinak, beltzan dazkau, Riojakoak, hemengo bertakoa diala, eta jendeak gehiago ezagutze ditula. Eta gero dazkau, Ribera de Duero, Albacetekoak, Prioratak, Katalana diala, bestelakoak, beltzak. Eta gero txuritan dazkau, berdin, bai Riojakoak, gero Galizikoak ebai, Godello matza, eta beste, eta gero txampaina, txakolinak. Haizu, eta badago modurik Nikolako kata txiki bat egiteko, edo mengo txakolinak probatzeko, eta... Probatu ditugu batzuk, eta bai. Bale, ederki. Txomin etxani, dala getaian iten txakolin bat, maztiak eta getaian dazka. Gero katxina, dala katxina erreteikuak iteuen txakolina hori joan bertan dazka, Eta gero kapilota, dala argina nokatadun bigarrengo txakolina, eta hau da haian dazka emaztiak. Piskat ezberdina dira, eta piskat hori ikusteko horratuko ditugu hirurak. Lehenengo kontu dugu txakolinakin hotza dotia. Txakolina hotza hartu berda. Ez da beste ardua bezala, piskat igual hau hotza. Eta beste gauza bat, guain nahi da pixka zabaltzen, txakolina inberdala puskatu, zerbitzeakoan, zagardua bezala. Baina txakolin zaliak ez dugu ezetz. Bestela karbonikoa galdu iteula, eta orduan grazia galtzeula. Orduan, zerbitu berda, ardo txuri normal bat bezala. Eta gero sartzako orduan, mingainako zeruntze alde... Normalian aurrekaldian, hauan aurrekaldian, ze erate balin badeu askar, igual indizakoke, estarrian igual oso fuertin, zau. Igual kontraste handia da, orduan aurrena pixkat hauian euki, aurrealdian, eta gero dastatu. Eta gero bakoitzak, hartuko ditu, zare ezberdinak. Bueno, Txomin Etxanizonek zer dauka Carlosekin alderatuta? Da karboniko gutxillo daka. Bestiak,
karbonik hori notatzen zaio dakala, hauan gehiago itizu. Bai, hori da, bai. Txampaina bezala, burbuja horiek gehiago zatzea, honek gutxixio daka. Eta gero hau da, katxina hori jokua. Bai, hori. Hau ezekaen erretegia, eta familian behaiek egite zuen txakolina... Ui, kolore aldetik ere... Bai, harinagoa da. Bai. Honek igual sabore gutxixio dugu, etxanitz baino. Etxanitz dugu igual fruta sabore gehiago. Hori da, bai. Hau igual Barruraino sartzen lehortxio da, bai. Txakolin hauekin ze pintxo gomendatuko zenuke edo... Txakolina Ze datorki ondo? Edozein, pintxo dakazu edozein hartzia. Baina igual pentsatuko nuke guk ite dugu bat txipiroia plantxan. bai? Eta igual mariskoa, moluskoa izan da igual, igual hobeto etorrikoala... Bueno, Inbertsolako badateatzia. Bai, noski. Nik uste beste batzuk baino hobeto sartuko gala. Hori ez da galdetzen, atera egiten dut. Manchester Bueno, orduan hauetako bat eramango dut, o hirurak eramango ditut. Nahi desuna. Bueno, vale. Gehien gustatzen zaizuna. Zaila da. Gainea bain, bakizu zingo dugu, nik bat hartuko dut eta eraman ingo dut. Horrela ez da inor minduta zenditu. A ber, gero azmate zuzenan. Hori. Perfecto. Hemen ere bazkaltzen ematen duzu edo razioak eta... Bazkaiak berez ez dugu ematen, menuik eta ez dakau. Baina dazkaun razioak inda, bain dezakezu, lehenengo igual kroketa batzuk, edo gindila batzuk, gero ensaladan bat, edo pixkan molatu dezakezu, bazkai antzeko, bazkai da fai bat iteko. Kata klub bat ere badauka, ezta? Bai, baina Donostian, hori hemen ez dugu iten, bai. Da, klub bat bezala, uste diela 300 bat bazkide gutxi gora bera. 300. Eta, bueno, itena, bodegan batek, eroste zaion bodega batek, nahi balin bau ere ardua probatalazta eraman, iteian bertan restauranteko solairuan iteia antolatu azkena intzuen François Lurtoneko bodegana, itakaela bodega bat Valladolidian ruedako arduak eta torokoak ebai, txuriak eta beltzak, eta probatu genitun da. Bueno. Esperientzia polita. Bueno, Koldo aizu, mila esker danagatik, ikasi dugu, txakolin on bateaten, eta bueno, jarretuko dugu bakizu hemen pintxopotez ari gara landun eta biok, eta... Baizu, eta misio bat ere badaukagu, hemen kanpotarrak etortzen dira, ez da? Bai. Apa, kaixo? Hombre, egun hon, Andoni. Ez da, ez da? Bai. Jose Maztoike bihali, no? Bueno, aizu, baina ze toki daukazuen hemen, ez? Toki ederra. Bai, bueno, gaur egualdi politakin etorrezea eta bai bizta politakin dazkago. Gaur egualdi polita. Aizu, ze zabalerea dauka, guzti honek? Zabalera, bueno, hemen inguruan 5 hektarea horrela dazkagu. 5 hektarea. Hori zenbat futbol zelai dira. Ez da giz, amamez, o anoeta. Ez da giz. Nei galdetze bai ezu, anoeta, baina bueno, hori beste kontua da. Denera dazkagu 100 hektarea da hola dazkagu. Takio adibidez, inguruko baserretar batzu ire erosten diogu, matza. Baina hemen ikusten dugun guzti hau? Bai, hau da, frenteko hori da gure mastik zaharrenak. Zaharrenak. Noiztik daude hauek hemen? Dokumentu bat dakau, 1649 urtean. 1649. Archivos de protocolos de Gipuzkoan, gure antepasado batek, Domingo Etxaniz batek, abal moduan ibilizun masti hori. Orduan, izena ematen dion Txomin Etxaniz hori, zuretzat zertzen? Etiketan azaltzen den Txomin Etxaniz hori izan zen, nire aitonan osaba. Aitonan osaba. Baina, haren aurretik ere, zuen familikoak? Bai, Domingo Txomin da, Domingo Etxaniz bai. Baina. Bueno, ez dakit, behin dune etorrita, barruko ere ikusi beharko dugu. Zer daukazuen arti. Bueno, esaten bai esan hori da. Torren narekin. Zenbat txakoli mota egiten dituzu hemen, Aitor? Hemen egiten dugu, gehien bat egiten dena da, betiko txakolin txuri tradizionala, beti ezautu duguna. Bai. Gero, aparte, oan dela urte batzuk hasi ginen egiten zea, kanpoko merkatutako txakolin rosatua. Eta gero, baita ere egitea, baina produkzioa txiki batzutan, txampan metodoa jarraituz, espumoso o apardun txuria, apardun gorria. Probatu. Bai, probatu berko dugu, ez? Jake esan da gero. Hemen txe edo? Bai, hemen txe bertan probatuko dugu. Topa. Ere usoitu inbarko da lehenago. Lasai. Freskoa, Garki sartu da. Gustore egaten da, bai. Gelditzen zait, mastiak gertutik ikusteko gogoa. Horrek arremei horretxa dakako, zen mastita guan. Hemen bertatik hartengo. Hauzen ba.
izaten da matxen bilketa? Ba, hau izaten da iraila bukaeran. Iraila Urte normalean, iraila bukaeran. Eskuz egite duzu. Bai, eskuz. Dale, eskuz. Aizu, Aitor, hemengo masti hauek ikusita eta dituzuen bistak ikusita bakizu zer etortzen zaidan burura? Zer? Falcon Crest eta Goenkale eta horrelako gauza, hemen ez da horrelako igertatuko, ez? Ez da horreneko pertsona galdetzeitena. Ez, Ez, baina, bueno, ni gaztia naiz da ni Falcon Cresteron ikusen baina Goenkale bai. Eta guk etxian ez dakau Maria Luisa, gu dakau gura mona Eugeni, ondi bizi da. Baina Maria Luisa aldian txintxo xamarra da. Ez da Maria Luisa bezala bere garaia. Egiten dugun ardua pardunak bere izena da maki, Eugenia. Bai. Eta dastatzen ditu berak ere. Beak edastatzen ditu, oan gutxi jo. Bueno, eta txakolinaz ari garela, zure ustez, txakolinarekin dastatzeko ze pintxo da egokia? Bueno, hori dudik gabe, salazoiko antxua eta egalusien pintxo bat. Egalusien, klar, beti arraina tartean. Bai, hori da aperitibo tipikoa zona honetan, eta hori da bere onena. Hori jakinda bakizu zer egingo duan? Zarautza bueltatu, eta saiatuko naiz zure kombinazio hori probatzen, nahizu. Bai, kontu zibilitxako lineakin, gehiagin uzkortu gara. Saiatuko naiz, gure egunak luzeak izatea eta bazpare. Bueno, Aitor, mila esker. Zuri, etortzagatik. A ber, zure kombinazio hori ondo funtzionatzea. Bale, oso ondo izan. Bai, aio. Aio. Zer modu zaudete? Begira ze ondo gauden hemen gaur. Hau, zer bonitu zaizue? Nerea. Asier! Nerea Rodríguez, baino. Kaixo? Aspaldiko. Aizu, uste nuen Madrilen egongo zinela? Bueno, ba gaur suertez hemen nago, baina bestela Madrilen egoten naiz normalean, baina gaur hemen. Ah, bueno. Aritzen zara mujeres, hombres y viceversa programa horretan, ezta? Bai, hori da. Hor maitasun aholkuak ematen eta bestentzako maitasun aholkuak ematen ondo, baina zuretzako gero aplikatzeko ze moduz molatzen zara? Badakizu nolakoa dena, Asier. Bestei buruz hitz egiteko erres asko, baina niri buruz hitz egiteko eta nire bizitzari buruz gaizki. Badakizu Andoni eta biok ibiltzen garela pintxopotez Euskal Herrian zehar. Bai, badaki nola ez. Zarautzu suertatu da oraingoan eta gainera horretaz gain misio bat ere badugu. Gure nagusiak misioa jarri digu. Hau da, pintxopotea promozionatzeko bideo bat egin behar dugu hemengo kanpotarrekin. Bale. Orduan, Nerea, lagunduko diazu kanpotar bat bilatzen bideoa egiteko? Noski nola ez, lagunduko izut, aber topatzen deun baten bar. Nik uste bai, Kaixo, egunon. Good morning. Where are you from? America. Yes. Nice to meet you. We are recording a TV show, which is about gastronomy and food and everything here in Basque Country. In Basque Country, yeah. And we are trying to make a promo video for it. And we were wondering if you would like to take part in it and say a little sentence in Basque for us. Yeah, thank you very much. Gora. Gora. Zarauzko. Pintxopotea. Okay. Not too bad. Thank you very much. Where are you from? New York, Peru. New York and Peru. Oh, New York and Peru. Now. Let's go. Gora, Zarauzko, pintxopote. Wow! No, thank you very much. I love the Okay, enjoy the surf. Nerea, impresionante, baina. Tío, ze kongo aiten deun. Nun dago Andoni? Andoni ez. Andoni ez dugu behar. Hori, Nerea, Andoni ez dugu behar ezertarako. Gainera, momentu hauetan ez dugu, nik pentsat ez dut Andoni ezertarako. Nik. Zu Nerea eta pintxopot zalea izanik, izango duzu leku kutunenen bat, edo bereziki gustatzen zaizu lekuren bat, ez da? Noski badudala. Bai, eta gainera orain jongo gara. Bai, ja zuzenean aramazu? Zuzenean ikustezu ez, horren ben aterki azpian jarri zaitut eta areako jongo gara, Goxemari tabernara. Goxemari, eta hor ze hartu dezakegu? Eske bakizu Asier nahi gertatzen zait ni naizela, ez sota kabaiorre, baizik eta kabaiorrei pintxoekin. Oso berezia naiz janariarentzako. Eta orduan bakarrikan hartzen dut patata tortilla pintxoa, edo kalamarak, rabak, olako gauzak. Eta hemen Joxemarin, ez dakizu, kriston raba jartzen dituzte. Bai, Kriston kalamarrak, bai. Bueno, besterik ez duen behar, Joxemariakun, eta han dastatu. Bai, gainera ja gozetuta nago, Bueno, haizu eskerrik asko ni besteatik. Bai, ikusti zaitut, ez zaudela oso horrela hobeto, hombre, mesedez.
Bueno, hauxe da Jose Mari, beraz. Hori da, huxe, aitzi ber. Aixo, zibera, Asier. Bueno, nerea gomendatu digu, taberna hau. Eta esan digu hemen sekulako txibierroak edo rabak jartzen dituzuela. Bai, etxe honetan, zaruzko honenak nik alazango bintzat. Eta nik ere esaten dut hori, Bai. Eta ze berezitasun dute txibierro horiek? Tempura berezi egiten da, eta gero ez diala kongelatutako txibierroetakoak, bestikan etxean egiten dian txibierroa dira. Aizu, eta zu, Madrilea jun eta hola, Bai. txibierro hauek ere gomendatu izan dituzu, ezta? Edo... Gomendatu bakarrik ez. Gomendatu bakarrik ez. Egin nien, hola, bideo bat, nik YouTubeko kanala bat daukat, eta bueno, hor nire bidaien gora berak erakusten ditut, nire txorradei buruz ere hitz egiten dut, eta kalamar hauei egin nien, hola, bideo berezi bat. Bai. Bai. Eta YouTubeen ikusten Eta YouTubeen ikus dezakezu. Aizu, eta, bueno, taberna hau zarautzen egon da, ez dakit hemen ezagunik edo etorri izan den, edo... Bai, pertsonak, oaingoz, astebukerero, eneko atxari izaten da, etortzen da baita, etortzen dira baita jokalariak eta ere baita, gero izan dugu, hola, pixita, zea bat Hollywoodeko aktore bat etorri zegoen. Ez da izango. Bai, Viggo Mortensen izan genuen. Eta ni galdu, nola izan... Aragorn. Eta ni galdu hasi. Ja, baina bakizu hemen neska bilatu zuela, estatuan. Beraz, Aragorn hemen izan genuen argazkirik egingo zenion, ezta? Gaur mobil ez dejo asuntoa, A ber. Bai. Sare sozialak... Eibarreko bufondakin. Bai! Euskaldunizazion ja totala, egin behar dugu, Ez dut hain gazte ikusten, Viggo Mortensen. Ze txarra den inbidia. Ez dut hain gazte ikusten, eta Eibarrekoa atletikeko bufanda nola entzun dira. Hala, ixo. Errealekoa berba da, baina atletikekoa... Baina Eibarrekoa eta Errealekoa... Hortxe, justu mugakoa, Eibarrekoa, perfecto. Bueno, hurrengoan nik erregalatuko diot atletikekoa. Aizu, ikus dezakegu nola egiten dugun orduan, nola egiten dituzuen orduan txibierro hori, Noski. Bai, ez da? Bueno, nerea pasatuko. Bazen, bai. Badakit, rebozatuak sekreturen bat daukala, ez da? Bai, bere puntuen jarrekako justo. Nola egiten da, rebozatu hori? Izango zen, legamin hartu, 2 sobre eta erdi. Eta zenbat txibierro egiteko? 8 raziño, 9 raziño, asko botata, Bale. Hoi, gaseosia. Gaseosa botatzen duzu? Bai, jasoteko. Bestela behien gatuko ziren txibierrua. Piskat jutezea ojo edo esaten dena, ez da? Ikustezu, a ber. Bai, Jonan. Orden kolorantia, 1, 2, 3. Bueno. Emateu, hola, laranjazko zumo bat, bezala tan horietako bat, Bai. Sobrekin egiten zana. Artojako gairina. Hoi, artojako botan gutxinek hablan, poliki. Lan asko dagoenien, atope erabiltzen nien, masi itxen da, baina minutu baten, Claro, botatzen da un poco ahorre... Atope bokajarro, Normalien azte buketan 2 masa itxen dira azteko goixien. Eta batzutan 3, geixena erabilotena 4 izan dira. Kalamar bat hartu. Oso, no? Eta orain, gatza bota. Apur bat, asko ez, Madre mia, baina zenbat lan. Poliki bota. Eta banan. Banan bota bide. Bitxu zaren Asier Ormazarekin nago gaur Jose Mari tabernan, kalamarrak jateko prest. Gogoekin, Asier? Baina izugarri. Ez que begira, zuri begira naiz, baina begi bat hor daukat, txibierroetan begi bat, Bueno, Baigor, eskerrik asko. Basegi hemen banan sartzen, oso ondaritu zara, Zuei. Ni Asierrekin nijoa barkatu. Bueno, eta ze edari atera diuzu? Berdejo ekologiko bat. Bai? Bai. Oso berdejo 100% da, oso goxua. Eta ekologikoa? Bai. Ederki. Nera, txin, vamos. Oain ulertzen zaitut nerea, bai. Madrilea june horretik hauek probatu behar izatea. Oso, no? Badakizu, gure zuzendariak probatu nahi ditu, baina ez dizkigu utziko. Hola, tapatuko ditutola. Take away badaukazu, ez da? Baita. Jarri jo zure trenean eramateko Madrilea. Bale, oso ondo. Nere kontu. Zuide jau da.
Ba, kaixo. Kaixo. Bezeroa zara edo langilea edo... Hemen langilea, bueno. Hemengo langilea. Bai. Taberna polita daukazu, Zer egiten duzu, hemen bereziki? Bokailuak ite ditugu. Bokailuak ite ditugu. Bokailuak, sandwichak, ensaladak, batez ere, ondartzara emateko. Ondartzara, zuek eramate dituzu ondartzara? Bai. A ver. Osea, bezeroak eskatzen baditu bokailo, telefonoz deitu, eta bokailo eskatzen ondartzatik eta eramaten dio. Hori da. Eta ondartzara... Formula berria. Bai, oso berria, ez nun sekula entzun. Oso guztu dago jendia. Ondartzara iristeako nola dakizu ezin dan bezero? Guk adibidez zarautzen dazkagu tolduak. Bai. Zenbaki batekin. Jendia ditzen eta... Alako toldoaren ondoan edo... 800 batian. Gea bi, inaiz nagusia berez, baina danetikan egiten dut. Da bizikletakin ibiltzen ez eramaten. Kontxo. Eta bokailoak, ze nolako bokailoak izaten dira? Zuk egindakoak edo... Batzuk guk egindakoak eta bestiak eta azkau bat eneko argina, no? Intzen oso laguna data. Bestia Davide Jorge laguna dara bai. Davide Jorge eskatu zion Martin Berazategiri beste bat egiteko. Ez dira nolako bokailoa. Horregatik anesatu izu. Primerakua. Lanean atope ikusten zabiltzatela. Bai, gaur bai. Laguntzari behar dezute, esan, Ez esan bi aldiz, bizikleta mentxe dakar, nahi baek eraman pedido bat, txartuko. Pedido bat, ondartzara emateko? Claro. Bueno, ni igual barran atzean ibiliko ditzake gustora, baina, bueno. Azkar ibili, berdake, bestela. Azkar ibili, eta noa eman berdau? Toldo 302. 302, iruen eta biera, toldo. Vale, venga, aizu, esker. Izenari ez dizut galdetu? Axel. Axel, bai. Noa, bueno, ez dakit. Bizikletar daka. Bai, gero ekarriko izu dut behar. Hoi ba, bueltan ekarriko beharko izut, bai. Agiritia barua zio. Vale, konforme, bai, gerarte. Bai, zuri. Venga, gerarte. Papa, keixo. Otartek, bueno, bakizu, aktoren gauzak ez daude oso ondo, dena bezala orokorrean, eta bueno, beste lanbide bat bilatu dut. Hementxe zuen otartekoak eskatu dituzu ezta? Eskerrik asko. Ez horregatik, hori bai, dirua dendaraino ez bueltatzeagatik, oraingoan debalde dira, baina nik ez dut ezer esan, bale? Ez horregatik, venga, aio, ondo egin. Can you help me? Maybe. Okay, I try. We are making a TV show about the Basque gastronomy, okay? Okay. And we need foreign people saying a little sentence in Basque language. That's it. Gora, Zarauzko, Pintxopote. Chipotle. Maybe Kelsey's better than I try with you, okay? Okay. Gora, Salachko, Pincho, Pote. Okay, thank you very much. And you? Yeah, she's good. Gora, Sriracha, Pincho, Pote. Okay, thank you. No problem. Bye. Antoni, kakazarreman egin diote. Pertsonen bat egon beharko luke mendik. Zer, ni naiz. Antoni, eman egin dizu eztan? Ez, bota zu ere, bota. Bota? Ai, botatzeko! Horrela ez digu dardorik botako. Kriston ideia da, Tiponek ezin gaitu horrela tratatu. Ja. Baizu, Andoni. Eta noiz arte egon behar dugu horrela? Ez dakit, igual... Goizeko 3 arte? Begira, nik ez dut horrela egon nahi. Honena, eguna lehen bukatzea da. Kurtu, eman egingo dizu. Bueno, ematea dauka. Baina ez digu agindu berririk eman. Bueno, bilatuko dut ni taberna politen bat edo ez dakit, atzerritar jatorren bat, Andoni. Kakazarra bideoa. Martxon, Josemak bota egingo nau. Asier, itxoi!
Seguro hemen atzerritar mordoa dagoela, zion. Bai, seguro. Begira, surf taula daude. Seguru australiar bat dagoela tartean. Begira hortxe, Rubioi. Excuse me, you! Hombre, paria! Ara! Simoniain! Atzerritarren bazalak gora, ba? Bai, atzerritarra fitxatu nahian gabiltza, eta, bueno, igual da. Rubio bat zarautzen tabla batekin, esan dugu, australiarra izango behar du gutxienez. Bueno, eta ez zabiltzen, entrenatzetik buelta, no? Ba, brillo atatzen entrenatzen ez, ikastaroak eman dizkiot Opel hori, eta materialak aklaratu, areak kendu eta barra egiten. Zu gainera surf eskola bat zenuen, ezta? Baitara. Eta nun daba? Asier, bentsa, ara, surf eskola. Begiatako ekartelak. Chasing the biggest wave in the world. Nori itzaitezun inglesa. Joder, fluitu alaka. Bai, oso. Kristona. Bueno, jota fuego ibiliko zateban ikastaroekin, ez? Oantxe diu, garairik gorrena oantxe izaten da, ustaila eta bustu erdi parte arte, lemiziko erdi parte hori arte bintzat, jota zu. Begira, ni kostakoa naiz, getxostarra eta gezurra bat dirudi ere, nik ez sekula surfik egin. Nere lagun bat. Bai, baina nik gustra egingo nuke, eta hola lehen aldiz taula baten gainean jarri eta Andoni. Saiatuko atxikala, bai, ni libra zakat, zuen eskuta jarriko nahi derrepentian. Bai, jazta. Ez kapaz izango naizen, baina, venga, tira. Bueno, emango izkizuet pare bat azalpen, bixi, zurtitze teknika desberdina zabeketa, aber zeinen mate zaizuen ondo eta putzu bat zuzenen. Eta itxaropeni badago, ni gaur zerbait aurreatzeana. Noski baietz. Bueno, uretik bizirik aterako dugu, hori da, inporta zaidan gauza bakar. Bueno, aterako dugu, gorpu eramango dugu gutxinez etxea, guain. Bizik, ala ez, hori ja norbean, zuek kasuinik esan dakoa eta dena ongi gungoa. Ba, ez dut egin zaizu ez da. Bale, emaiak bostekua. Ebanai, helduak bi eskuekin sokatira ingo baluak ebezela. Nola jarriko itzake? Tira hor. Bai, hor, erosoago. Bestaldeak aprobazak? Nun sentitzei seguruago. Eta erosoago. Ez dakit ba. Ez? A ver, probatuko berriz. Bale. Sokatirare probatu gabe egintzen? Ez, hori probatu egin. Eta nola jartzeaiz? Eskerra aurren. Orduan, ingo ju zutitzarik eta pare bat. Atzamarrak zabalik bularren alturan, zertako flexio egiten deunen estensio maksimo eukitzeko. 2. Eskuineko gerria altxa, flexionatu alizateko eta joaneteak kolokatuko jo. Ingo jau, esplosio bat gorantza eta sartu behar dio. Aurreko oineko belauna, besoen artera. Alegia, esternoira. 1, 2, Gogoratu enredos joko ostras. Ezin naiz mugitu. Osea, hori hau da. Ya está. Ya está? Bez? Listo, egin surfea, uretai. Eta ni pikuta. Vale, berdina baina bizkorrago. Arduratuta nago Andonirekin, ez dakit lortuko duen. Gehiagi aurratu gabe, hoi da. Behituzak, detaliago. Gehiagi aurratu If everybody had an ocean across the USA, then everybody'd be served like California. You'd see them wearing their baggies, Warachi sandals too, a bushy blonde hairdo, surfing USA. You'll catch them surfing at Nell, Ventura County line. Guain bakarrik gaula. Izaki normal bizitu iten. Hau izeguna ez da normala emitzak iten. Hau erokeria da, bale? Bai, oso ondo. Bueno, gozien gozen ugiten. Neskio, hainbeste geri inozten. Baina hoi uran sartu baino den jabanun, ez zeon honen beharri. Osa, kuriosoa da, Andoni, pintxopoteaz azterketa bat egitea etorri arazautza eta surf egiten dut. Zure ideia izan da, Zenbat urtekin hasi zinen zu adibidez? Ni 13 hasi nintzen. Osea, 13 urtekin, eta lehenengo txapelketa? Oan ja 20 urte beranduago oraintxe naiz erortzen. Oain arte erortzen egin du. Kosta intzea ikastia pixka, petrol nago eta.
Bueno, pintxopotea hemen, bueno, ezagutzen duzu, Pintxopotea kategorikoa, gainera hemen atzerritar pila bat horrekin oso erakarrita etortzitu, bestako gastronomia eta surfakin, eta pakete perfektua, zigoixen goioz. Araño eta bere berdio, ez? Oitek, bat baino dizkio, así que guazen. Obelixen antzera. Zabela betetzen. Apai, azurpa eta zurrupa. Bai, zinbestekoa. Eskola IPAP egin da, itxasotik klase eta klase arten askotan demoik ez, eta sose jan berra, oso sartu berra. Eta zeinen eskutan jarriko beha hobe, Marijon eskutan baina. Jatekorik badau hemen, desde luego, Badezu horrela pintxo favorito bat berezia? Bai, gozetuta etortzen nahi zenean, adreilu puska bat hartzen detola txakakino, jata, tortillako dola, topetako bat. Hori zureztako, baina kanpotarrentzako ere hola egongo da, la pintxo izaten bat. Asier bezala kofinentzeko. Hori da. Kofineko ez? Bai. Beitu, baino da, antxo garaien, eta hausia gomendatu gunikek. Badu izenik, honek? Bai, patatona izena du. Ze horrek egiten dituzu, edo bai izango dituzu laguntzaileak? Sukaldariak, bai. Bueno, jarriko izuet. Listo, hau guztitzeko. Ba, ne txakoli bat jarriazu. Txakolina. Katxinako txakoli bat. Vale. Gutxiago izango. Beste txakoli bat. Bueno, eta neri favorez... Nik argitar esango dizut. Ez dut alde batera utziko surfaren kontu hau, Ez dut alde batera utziko surfaren kontu hau, Ikusi ditut, gaitasun batzuk eta pixkat buru, euskor jarriko baginake, asmatu gendu da. Nik beste hau nik surfari aurre egin hori. Hau da, surfalari bat aurrean duenean, nik kostaldetik aurrez aurre behiratu zuen. Baina kostaldetik. Bueno. Berrela. Aizu, bai, pasadu. Kaixo. Bai. Horrela pintxopotea alaitzeko, ze musika honekin pixka deprimitzen egea, Alai tabernak orduan gaur... Beti alai. Zue beti alai, ezta? Gu gaur ez hain beste, baina bueno, orduan zaizkintzen du hau, ceviche? Hau cevichea da. Aha, oso ondo. Perun egiten duen cevichea. Gukin deu, Oso ondo. hango antzekua. Oso ondo. Ba, mila esker, Ba, dastatu ezagun, mila esker, Andoni, deprimitzen hasia naiz. Pam. Txiz, ez, jarraitxo. Está bukatu. Nola da? Momento. Tequila batzuk hemen. Tequila ez, hasier. Bai, Chupito chinito. Zarautzen egongo alda. Chupito chinito. Ez da iritsi, Ez da ondo iritsi, ni de koña. Eskerrik asko. Kaina bat honentzat? Bai. Moscato imperiale? No, solo Moscato del Gato. Bueno, va, Moscato normale. Honegin, Que aproveche. Moscato imperiale. Moscato imperiale. Aizu zein da, hemengo pintxo la izarra. Solomillo con foie o, no sé, una vieira o algo de esto, unos típicos. Típico ración de guindilla en la época. Nik Vieira hartuko dut. Vieira y ración de guindillas, ¿no? Ahí. Bueno. ¿Vuestra guindilla? Ahora, Andoni. Tira. Un poquito de pan. Gracias. Hau da razio, aizu. Ya falta la vieira. Baina niretzako, Venga, va, probatzen da, bai. Baten bat hartu behar dut, ezta? Ostra! Pikatzen duena tokatu zaizu. Hombre, Vieira también, oso ondo.
Sorry. One moment, please. We are recording a program about Basque gastronomy. Yes. And we are in Zarautz, you know? Yes. And we need you to tell a sentence, you know? That's it. The sentence is Gora Zarauzko Pincho Pote. Gora Zarauzko Pincho Pote. Oh, very good, man. Very good. Where's Thank you very much. Alemania. Germany. Germany. I'm Germany. sorry because of the What? Eurocup. What city I'm of not sorry Germany? about Spain. What city of Germany? Munich. Munich. Probatu, Ea harrapatzen duzuen pikatzen duen hori. Badago pikatzen duenik, Horre piatzeo! Bueno, saria bagenuen, baina zu zarela ikusita igual aldatu ingo dugu, Saria, nahi baizu urdai azpiko hartu. Bai, Osea, harrapatu ezu eta erki, Bigarren rondatxo bat? Sorteria, nola? Venga, va. Claro, venga, bigarren ronda bat. Nola alimatzen diran, a ber. Bueno, pikatzen baldin badu, a ber, tan. Horregez, probatu nahi duzu, ez? Jode, asier berriz tokatu zait. Benetan? Bai. Claro, es que zergatik probatzen duzu, bueno, en fin. Sorry, good night. Where are you from? We're from Holland. Where? Holland. Holland. You have to say a sentence. Is Gora Zarauzko Pincho Pote. Gora Zarauzko Pincho Pote. Good. Osondo. Can we sit with you? With you? Yes. Yeah. Well, very easy. Sorry. Where are you from? From Iceland? Almost. From Iceland? No, not from Iceland. Where are you from? Zarautzekoa. Ahí va la leche! Begira nola geratu nahi zen. Zarauztarra. Hori jotarra berez, baina zautan bizin ez Aizu, baina ze gertatzen da, eske, guk A uste... ver, baina gure soldu badia, Guk esan deu, Islandiako kapitaina izango da, futbol taldeko kapitaina. Behin hori izan dira, bai. Ja ikusten genuen gure burua hemen zuekin egitea. Ez, Hasiko nahi ziten, Ez tegat arazoi. Ja, ez, baina, bueno, ez kontua da, uste genuela kanpotarra zinela eta gu bideoak grabatzen nahi da, kanpotarrekin, hemen Zarauzko kanpotarrekin. Josemak ez daki bera bertakoa denik. Berriz astea Egin dezakeu. Egingo du gauza bat, hitzegin Islandiarra bazina bezala, orduan hitzegin nahi duzun moduan. Hori da. Hello. Where are you from? From Iceland? Garden. Islandiarra da. Eski Islandiarra da. Nola urretzen gian gizon honekin, baina oso ondo Andoni, aukirtu ditugun guztiak, Europarra ziren esan nahi dute, Europan bertakoak eta begira, Islandiako badaukagu hemen gure. Oso ondo, begira, we are recording... Europa da, ezta? Ja, baina oso urrutiko, goran dago. We are recording a program about the Basque gastronomy, you know, and we have to record a sentence said by foreign people. Okay, the sentence is Gora Zarauzko Pincho Pote. Baina errepika justu Do you understand? Do you understand? Gora Zarauzko Pincho Pote. Gora Zarauzko. Ingesol, itxoin, begiratu kamerara begiratu eta berriz esan hori. Gora Zarauzko Pincho Pote. Okay. Ona. Can you say the same sentence, but more accent, Basque accent? In Iceland language, you know? No, in Basque, but like Basque accent. Gora Zarauzko Pincho Pote. Very well, very fantastic. Very good, man, very good, man. Fantastic. Thank you. Ostra, handia da, kontuz hemen. Mila esker, thank you. Dio hori da, el de Cauen, bueno, oso ondo. Eta Madrildarrak esate dute ere, tio. Thank
thank you very much, mila esker, ez dakit zer ulertzen duen, baina, bueno, islanderra dene, hau dana da Josema engainatzeko, bakizu, Bueno, ez dakit ulertu digun edo ez, baina, bueno. Batez daki, hain urrutiko izan da. Hain urrutiko izan da. Thank you very much. Thank you. See you in the next Eurocup. Okay, thank you. Bueno, Lisbondoni bete dugu misioa, Bideoa lortu dugu, ze uste zuen Josema Azpeitiak, ez genuela lortuko. Gutxi-etxe egin gaitu. Ze uste du, ba? Gu, jendeakin tratatzen badakigu. Oixe, yo lo creo. Aizu hasier dena, Zu, inglesa, bueno, ni baino pixkato beto hitz egiten duzu, Pixkat? Bueno, hobeto. Bueno, kontua da lortu dugula misioa. Non zaude orain, Josema? Non zaude? Bota orain dardotxoak, bota, Jose... Joder.